Norbea bere buruakin iten duen, bueno, reto edo erronka bat, ba, azkenen bakoitza bere bersiorik hobena lortzeko, ez? Gure erronka, guri iruditzen zaigu, ez dagoela mai bat bi hankakin eusten dana. Gutxieneko hiru hanka eta ondo jarriak behar du mai bat eusteko, ez? Ta gimnasio asko daude egiten dutena bai ariketa fisikoa, eta nutrizioa lantzen dutena, baina guretzat falta da zergatik egiten desun esfortzu guzti hori, ez? Eta guretzat zergatik hori da hirugarren hanka, eta da buruai pixka bat buelta batzuk ematea. Horregatik gure erronka dauka hiru arlo nutrizioa, ariketa fisikoa, gehi ezagutza pertsonala reflexioen bidez. Ideia kuadernoa edo, bueno, garapen pertsonalakien zer ikusua daukan atala, ba hor da jendeai gehien kostatzen zaiona. Ze oso ondo da, bai, nikin ni nahi dut, helburu hau dauzka, baina gara, gara helburu hori lortzeko, egunero lan bat inbazu, eta hoi da gehienat denoi kostatzea eguna. Baina uste, badaudela batzuk oso ondo indutenak, emaitza oso onak eukituztenak, eta aldaketa handiak indituztenak. Eta nik uste, harrera ona izaten nahi dela. Ba, oain urte bete hasi ginean, demora gutxi damakigu, birreto inditxe, baina bueno, oain hirugarren hasikoa. Eta nik uste herri ezberdin eta zabaltzen goazen heinen, ba, bai jendea enteratzen dijo eta interesa bauka. Egunero astelenetik ostiralea etorreta gure gana, gu hontan egiten duena pixka jendeai motibatu eta jendeai xirikatu. Orduan oso disiplinatu ez baldin basea bakarrik egitea zailagoa da. Eta bakarrik egitea da, hiru kuaderno dauzkagu, hortan guzti hortan oinarrituta eta orduan kuadernoko etxea eman da norbera bere etxean disiplinakin egitea daukan zerbait bada eta etxean egin dutenak dauzkagu kriston resultadonak lortu dituztenak. Eta bestea da gurekin astelenetik ostiralea egunero ordu erdi ariketa fisikoa, gero nutrizionista bat ere badaukagu pixka jendearen atzetik dagoena ere bai, eta bueno, argazkiak atera, pixatu, neurtu eta konsejok eta hitzaldien bat eman. Egunero dago gai bat, ez? Garapeneko, osea, bidaia kuadernoan. Gai bat lantzeana, ba, egun baten, nola gustatuko litzaizuko dutea, hemendik 5 urteta eta refleksionatu behar da. Edo beste egun baten beldurrak, beste baten ze ohitura dauzkazu. Orduan, karo, hoien ingurun beti dago, ba, teoria pixkat edo adibide batzuk edo YouTubeko bideo interesanten bat edo... Eta gu nahi dugu ere bai jendea ikastea guzti hau bakarrik egite. Momentu baten norbait konturatzen baldin bada hori ez dela beretzat, guk ez dugu nahi pertsona hori taldean, zaskenean gurtzako ere kalte ez. Nahi dugu jendeak benetan gogoak initea, lehenengo unetik 100. egunaino, egia da bukaera gogorra itezaiela mundu guztiai, baina egia da bukaeran aguantatzeuenak eta segitzeuenak asko zenbaitza bego dauzkatela. Gure ustez denak daukeu potentziala handi bat. Alegin bi edo hiru taldeatako etxe zurkilen beste bat, anuetan goizeko 8:00, esan nahi dut, saiatu gea ordutegi ezberdinak jartzen hemen inguruko herritan, eta batek ezin balin badu beti jun anueta, ba, aldunen jute alegia, aldunen zizurkila, eta aldunen orduan aukera hori demate edo errelebo kada honak, ba, aste baten goizez jungo, aurrengo natxaldez, nahi duen bezala.